Zure irratia Gaztea. Right. Bifi Clairo, Black Chandelier. Begirada guztiak Eskoziako banda honetara zuzendu ditugu. Maisutasunez egindako pieza batek eraman gaitu honetara. Abeslariaren kantatzeko modu goxoa eta gitar kolpe indartsuak, bietatik du diskoa zabaltzeko aukeratu duten kantuak. Bi oposit diskoa osatzen duten zatiak, bakarra Bifi Clairoren soinua. Zure irratian, Gaztea. Jesse Ware, If You Never Gonna Move. Asko dira artista honen talentua ikusi dutenak. Soul pop erritmoak gorenera eraman ditu ingelesak, glamurrez betetako diven moduan. Musika estilo desberdinak uztartuz, berezi egiten duen marka propioa lortu du. Devotion diskoan frogatuko duzu. Jesse Ware, Gaztea da. No.